Oraintxe bertan amaitu dugu bilera bat Koesperekin. Koespe da estatuko pensionisten elkarteen koordinadorea. Eta egon gara kontrastatzen beraiek daukaten ekintzetarako ildoak eta gure programan daukagun aurreikusita ditugun gure ildoak kongresora eramateko. Azpimarratzeko da, koinziditzen dugula, ze egoera larrian dauden pensionisten kolektibo oso zabalak. Hemen Euskal Herrian 30% pobrezian bizi diren pensionistak, eta emakumeen tartean, alargunen tartean, adibidez, proporzio hau heltzen da 50%. Horregatik premurazkoa da hau aldatzea, eta hori sartzen da gure lehentasunan tartean. Lortzea Euskal Herrian pentsio minimo bat 1.080 eurokoak emakumerentzat eta gizonentzat, jubilatu guztientzat. Beste gauzen tartean da berriro kontra egin behar dugu orain arte eraman diren erreformak eta restaratu behar dugu reforma sistema, zen azken urteetan jubilatuek galdu dute poder adquisitibo izugarria eta zaildu dira pensionen sistemak ailegatzeko pentsiona minimo duin batetara. Horregatik egon gara bildutak eta konprometitu gara elkarrekin lan egiteko hemendik aurrera.